Bueno, egun eta ongitorri guztioi, eskerrik asko guztioi goiz honetan hemen biltzearren eta ikastaro honetan parte hartzearren. Nik lau hitz, sarrera bezala. Lehenengo eta behin da ezer baino lehen, esan, niri tokatu zaidala hemen egotia eta sarrera hau egitia, baina argi esan, nire aurretikan makina bat pertsona egon beharko liatekela hemen, ez? Adibidez, 225. urte hurreneko komisioko jendiak, noski, eta bai edo bai noski, joxan egaina, seguramente nire ordez egon beharko litzake hemen, ze benetan ikastaro zuzenduena bera izan da, bera eta lantalde hori. Hala ere hori izan da, niretzako oso pozgarrixa da eta oso berazgarrixa ikastaronen parte eta protagonista izatea. Azkenean hito garrantzitsu bat Elgoibarko lanbideziketarako, mekarentzako, IMH-rentzako eta zentzu horretan horren parte izatea eta hemen sarrera egiten egotia pozgarrixa eta garrantzitsua niretzat ere. Goiza hitzaldiz eta hizketaldiz beteta daukagu eta horregaitikan garrantzitsua izango da zorrotzak izatea denborarekin. Zorrotzak izatea denborarekin, bestela goiza jun altzaigu arratzaldera eta hori ezin da izan. Beraz, beste luzapenik gabe, hasiko gera ikastaroarekin eta ikastaroaren aurkezpenarekin. Ikastaroak tituluak argi eta garbi adierazten duen bezala, zentratzen da Elgoibarko lanbideziketaren sorreraren 125. urteurrenian. Eta gaur goiz guztian zehar saiatuko era nolabait nundikan gatozen, nundikan datorren, nundikan sortu zen Elgoibarren lanbideziketa, eta horko hito batzuk azaltzera. Baita ere hitz egingo dugu gaur egunean lanbideziketak ze erronketan eta ze kontekstutan da ze ekarpen egiten ditun, eta bukateko dugu etorkizunera begirada bat eginez.